jarraitzen duzu Nafarroko itzulian, bihar azkeneko falta da, gaurkoari erreparatuta oso ondo defendatu duzu. Bai, baina ez nik bakarrik, talde osoa oso ondo ibili da. Eta, bueno, azkenen nik induten lana eta gero ezin faiatu ez, eta bai, indartsu azaldu geha. Hainbeste gogortasuna espero zenuten besteekiko, edo gehiago, edo gutxiago? Bueno, karrera oso gorra izan da. Baina atzo tartekin zean eta bagenekin zein algeinion utzi juten eta zein ez. Oso ondo ezagutzea beraz da gakoa, zein jun daiteken edo zein ez. Hori da. Eta biharkoari begira, ez da zure terreno egokiena izango, mendateetan ondibilizea, baina bihar trampa asko egongo dira. Bai, bueno, baina ez da nire terrenoa, baina nire taldeki askon terrenoa da. Eta zer espero duzu nola jun daitekela uste duzu? Bueno, lidergoaz, nahiko minutu baino zoze gutxigoko rentakin, bigarrenakin, oseak, bueno, asko atakatuko digute, baino talde oso naukeu. Hartasoan gore, inkluso azkeneko emalden ja lasai igotzeko moduan egon zintezke. Baina iritsin behar da arabera iritsin behar da. Zorionak.